Orduan gu orain lanpostura joaten garenean lehenengo gauza daukaguna burutan da zer ote dagoen esan barruan. Da sorpresa bat bezala, ez? Orduan, joaten gara gustura lanera, pentsari, bueno, gaur ze egongo da, ezpan nahi zuaten, aldeziren Mikel gaur ze goazen. Da boi arreo bat, jo, Udazkenean da sarrearik handiena, izaten aldera egun batean, agian 40 izokin eta murrain jaulan barruan. Izokia da, gure ustez, bidasoan, sabanan lehoia ikustea bezala. Ikusten baduzu lehoiak, badirela, habitat hori ongi dago. Orduan, sabanan lehoiak ikusi nahi ditugun bezala, izokia ere bidasoan ikustea da zoragarria. Presak botatzea asko laguntzen diola izokiaren igotzeko ibaian guti. Izokiak ez palin badu trabarikan bere energia guzia gordetzen du hurrengo trabarako. Eta lehenengo azpalin badu, bigarrenean jadago indar gehiagokin. Eta bigarren azpalin bazago, hirugarrenean egongo zen goainik gehiago.